Xabi Bandini naiz, Kerobia taldekoa. Dakizuen bezala, aste hauetan gure lan berria aurkezten gaude, Supernova. Dakizuen bezala Supernova pack bat izango da, non disko luze bat, DVD bat, liburu bat eta mural zati bat izango duzuen. Baina horretarako, 1000 pertsonen laguntza behar dugu. Horrela esplikatzen genuen eta horrela aurkituko duzue Kerobia.comen. Gaur, 250 pertsona garaia, eta gure esker honez, detaile bat bidali nahi dizuegu. Detaile hau gure azken epilogoren jiraren korte bat izango da, inoiz Kerobiaren diskoetan agertu ez dena. Beraz, 1000 esker eta beste behin ere animatzen zaituztegu elkartu Supernovara. Horretaz gain, maiatzak 17-ako 500 pertsona izatera heltzen badin bagara, Kerobiak bereziki prestatu eta grabatutako abesti bat bidaliko dizue elkartu zaiten bakoitzari.